Mi esker aurkoan ere etorri izanagatik. Bueno, hasteko eta behin esango dugu atzokoa benetan egun beltza izan zela estatu espainolarentzat. Atzoko egunean bi sententzia ezagutu baikenituen, biek alabiek Espainiare estatuarentzat nolabait kolpe latza suposatzen dutenak, azken batean biek alabiek nabarmen uzten dutelako estatu espainiarraren izaera ez demokratikoa. Azken batean, Estrasburgok argitara eman zuen epai horrek, sententzia horrek, frogatutzat ematen duelako, Espainiar estatuan ez direla oinarrizko eskubideak errespetatzen, eta bestetik, jakingo duzuen bezala, arratsaldeko azken orduan, Supremoan, labait, beste sententzia bat izan zelako, kasu honetan, hipoteken, sinaduran dauden gastu horiek, berriro ere, nolabait, jendearen, personen bizkargain jartzen dituenak. Esaten nuen bezala, bi sententzia horiek ere biluztu egiten dute estatua, estatu ez demokratiko bat bezala nolabait agertarazten dute, eta azken batean horrek frogatzen du ezker abertzaleak azken 40 urteetan egin duen hausnarketaren edo analisiaren zuzentasuna, Guk beti esan izan dugu, eta egun ere esaten dugu, Espainiar estatuan instrumentalizatu egiten dela justizia bai Espainiar batasunaren defensan, baino baita ere IBEX 35-aren, bankuen eta azken batean elite ekonomikoaren interesen defensan, Eta hori esatearekin batera, honek frogatu egiten du, hausnarketa horren, nolabait, zuzentasunaz aparte, frogatu egiten du ere, ezker abertzaleak azken 40 urtetan, nolabait, sustengatu duen posizio politikoa, Duela 40 urte bezalaxe, orain ere, apurketa demokratiko bat gabe, nolabait, benetako demokrazia bat eraikitzeko ez da aukerarik izango. Hau esan da, eta gure sententzian sartuta, beste zer baino lehen eskerrak eman nahi genizkieke urte hauetan guztietan babesa agertu diguten norbanako eta eragile guztiei, bai Euskal Herrian, bai Katalunian, bai Espainiare estatuan eta baita ere nazioartean, munduaren luze zabalean oso presente dugu babes hori eta oso presente izango dugu aurrerantzean ere. Sententzia honek frogatu egiten du guk egia esan genuela, eta Espainiar estatuak urte hauetan guztietan gezurra esan duela. Estatu espainola duela 10 urte saiatu zen galarazten ezker abertzaleak bere estrategia aldatu al izan zezan. Saiatu zen galarazten azken batean ezker abertzaleak estrategia politiko-militar batetik estrategia esklusiboki politiko eta demokratiko baterako transitoa edo urratsa egin al izan zezan. Zaiatu zen, azken batean, galarazten Euskal Herrian izan bazen, eta izan baden gehiengo subiranista hori termino politiko eta instituzionaletan nolabait operatibizatu ahal izan zedin. Horretarako, orduan esan genuen, urte hauetan guztietan esan dugu, eta orain nabarmen utzi du Europak errelato faltsu bat eraiki zuen, eta prozesu eta epaiketa farsa baten bidez, errelato faltsu horri, nolabait, itxura juridiko bat ematen saiatu zen. Une hontan, eta hori da gaurkoan ohartarazi nahi dugune zerbait, une hontan hori bera da Katalunian egiten ari direna. Azken batean, Katalunian, azken hilabete hauetan, bai Audientzia Nazionalean, bai Supremoan bertako, hainbat lider independentisten kontra jarraitzen ari den prozesua, eta gure kasuan, jarraitu zenak, ezaugarri eta helburu berdinak dituzte. Kasu hortan, zalantzarik gabe, bateragune, katalan, batetaz hitz egin daiteke. Oraingoan, edo kasu horretan, gure kasuan bezalaxe ere, justizia instrumentalizatzen da, errelato faltsu bat eraikitzen da, esaten duena gutxi asko, inputatuek nolabait estrategia biolento bat garatu zutela edo garatzea zutela helburu, eta azken batean errelato falsu horri ematen zaio aparientzia juridiko bat. Orduan edo orain, orduan edo gure kasuan bezalaxe eta beste behin ere
Osea, botere judiziala erabiltzen da estatu estrategia baten sostengurako edo estatu estrategia baten mesedean. Zeren eta hemen arazoa ez da Murillo. Arazoa ez da Jarena. Alegia, arazoa ez da epaile bat edo bestez ahoberoa dena, ez ez. Hemen arazoa da badagoela erabilpen politiko bat justiziarena, nolabait erabiltzen dela. Botere judiziala, esan bezala, estatu estrategia oso baten zerbitzura edo babesean, ez? Eta azken batean erabiltzen da botere judiziala egitasmo politiko edo proiektu politiko oso jakin baten defensan, ez? Espainiaren batasunaren defensan. Eta kasu hortan, Kataluniaren kasuan, gure kasuan, bezalaxe, helburua ere berdina da. Kasu hontan, helburua da Kataluniako gizartearen gehiengoaren, nolabait, nahia gauzatu al izan dadin galaraztea, ez? Galdera da, askotan egin dugu, zergatik jokatzen du modu hontan Espainiar estatuak? Ba, Espainiar estatuak ez daukalako eskaintza demokratikorik ez Euskal Herriarentzat eta ez da Kataluniarentzat ere. Badaki ez gai dela Euskal eta Kataluniar gizartaren gehiengo bat seduzitzeko. Badaki ez dela gauza horretarako. Eta horregatik, nola baite, errekurritu egiten du gal judizial batera, errekurritzen du justiziaren instrumentalizaziora, errekurritzen du, ez, legeen, nola baita, erabilpen maltzurrera, oza, legeen bihurritzera, errekurritu egiten du errepresiora, errepresio utxera, errekurritu egiten du, azken batean, biolentziara. Hori guztia, biolentzia delako. Justiziaren instrumentalizazioa, biolentzia da. Oza, legeen bihurriketa, edo legeen erabilpen maltzurra, biolentzia da. Egun indarrean den politika penitenziarioa biolentzia da. Bai euskaldunei, bai katalanei, beren etorkizuna libreki erabaki ahal izatea, nola baite, legearen bidez, edo indarrez, ukatzea biolentzia da. Eta azken batean, joan den urtean, urriaren batean, Katalunian egin zuena, zer esanik ez, biolentzia da. Ez? Ozen eta argi esan beharra dago, eta esaten dugu gaurkoan, bai Euskal Herrian, bai Katalunian, hemen eta orain, biolentzia erabiltzen duen bakarra, Espainiar estatua da. Eta esan beharra dago, hau ere argi eta ozen, hori gertatu da, eta hori gertatzen ari da, edozein delarik ere, Madrilen gobernuan den alderdia. Hau guztia esan da, beste behin ere, dei egiten diogu, Espainiar estatuari. Hausnar dezan, aprobetsa dezan, aukera herri hau, hausnarketarako. Alde batera, uz dezan, nolabait bere estrategia violento hori. Egin dezala, bere transizio propioa, estrategia esklusiboki politiko eta baketsu baterantz. Uz diezaiola azken batean, behingoz, violentzia erabiltzeari, egitasmo politiko jakin baten mesedetan, alegia Espainiaren batasunaren mesedetan. Espainiar estatuak, behingoz, utzi behar dio, justizia egitasmo politiko jakin horren defensan erabiltzeari. Desmontatu egin behar du bere arsenal edo armategi judizial eta errepresibo guztia. Eta utzi behar dio, eta hau ere ozen esan beharra dago, preso politikoak erabiltzeari, bai Euskal Herrian, bai Katalunian, baitu politiko moduan. Azken batean, estatuak, eta hartarako deia egiten diogu, enegarrenez, aitortu behar ditu Euskal Herriaren eta Kataluniaren eskubide nazionalak eta asumitu egin behar du bai Euskal gizartearen, bai Kataluniako gizartearen gehiengoaren borondate demokratikoa. Horretarako eta testu inguru bidegurutze historiko hontan gure ustez euskaldunok eta katalanek indarrak batu behar ditugu eta estrategiak partekatu behar ditugu, bai arlo elektoralean, bai arlo instituzionalean, bai arlo politikoan, eta baita ere arlo sozialean. Bai Madrilen aurrean, eta baita ere Bruselasen aurrean. Batetik, Espainiar estatuak ez duelako bere borondatez aipatu dugun transizio hori egingo. Espainiar estatua behartu egin beharko da. Demokratikoki, baina behartu egin beharko da. Eta bigarrenik, abesti aski ezagunak dion bezala, batera tiratzen baldin badugu, haiek handik eta guk hemendik zalantzarik gabe erori egingo delako. Bukatzeko, konfiantzarako deia egin nahi du beste behin ere sortu Ezker Abertzaleak.
duela 10 urte gure atxiloketen eta kartzelaratzearen bidez ez zuten lortu ezkera abertzalearen estrategia aldaketa saiestea, zuten lortu prozesu politikoa nolabait geraraztea, eta horren froga da gaur egungo egoera politikoa bada. Guk garbi daukagu oraingo honetan ere ez dutela lortuko. Bai Euskal Herritarrok, bai Kataluniako herritarrok irabazi egingo dugu inolako zalantzarik gabe demokraziaren, justiziaren eta bakearen aldeko bataila hau.